Kontuan hartuta kristau katolikoen 40-45% Latinoamerikan dagoela, hemen Atlantikoaren beste aldean aurreneko aita santu latinoaren izendatzea orokorrean ondo hartua izan da agintari erlijioso eta sinisdunen aldetik ere. Muy felices, pero más que sea latinoamericano, porque ya tenemos papa. Don Camilo Apaiz kolonbiarra ere pozik dago aukeraketarekin. De cambiar la estructura mental, como si solo Europa fuera la Iglesia Católica. También América Latina somos. 276 zenbakidun aita santu honi Pablo Sigarrenaren tankera hartzen diote fisikoki eta antzeko ekintzak egin ditzan ere espero da. La caridad, el amor, que sea un instrumento de unidad, que dialogue. Sinisdunek ere batez ere berritzea eskatzen diote. Renovar la Iglesia, que estamos pasando por una crisis muy importante. Baita, Elizbarruko sexu abusuen salaketen aurrean, zorroztasun handiagoa ere. Que sea más drástico en ese sentido, porque eso no está bien. Denak ados, aita santu hau besteak baino gertuagokoa eta alaiagoa izango dela, eta Latinoamerikako herrialdeak kontuan izango dituela batez ere bisitatzeko garaian.